egunon. Naiz Juanjo Arrieta, berga naiz, berga tarra, eta realia naiz batzordekideko bat. Torri gara, Aimendi ikastolako presentatzea, Gabonetan egingo dan torneo txiki bat neskena. Orduan, gu oso posibaek, Aimendik guri inbitatzea, 4 urte bat etxu etortzen ona, eta postuko gineke, hemendik aurrera be, etorri bat gineke, eta diaritzen moztazue. Baina, emakumeen futbolan gainean berba egin da, esan leukek, poliki badoiala goruzko, eta gaurko egunez Gipuzkoa eta Bizkaia aldian dabizten ekipuak nahiko maila honekua die, eta dabizten kanpeonatutan lehenengotatikoak dabiztenak. Hori poliki hola lortzen modu nik uste dut gehuta ekipo gehiago egongo diela emakumeen artean, eta nik animatzen dut zuet olako torneoak eta ekipuak eta atzia, eta animau eta gainera postu itxinei, ze jentia otia lan haitzeko problema handi baek, eta ez pentsatzen bakarrik iruakin, umiak, bai neskak eta bai mutikuak jolasian itia, gaurko gunean asko falta itxegurako bide horretatik jutia gazte